1500 tximista erori dira Bart gurean, horietako batek bete-betean harrapatu du Karrantzako baserri hau. Sutea piztu da eta kalteak handiak dira. Sopelako metro geltokian ere sute txiki bat izan da, eta beste oinaztarri batek kanpairik gabe utzi du Mundakako Santa Katalina ermita. Izan ere Bizkaian jauzi dira tximista gehien, 682 guztira. Zenbat eta tximista gizau, euri gizau, soinu gizau, lo beto. Euria ere gogotik bota du, 24 orduan urri osoan baino euri gehiago egin du. Euri ekarrin bidau, apurbet. Euri barik ez da hona. Guk akostumertaga, guk nortainu, los vikingos, norte de Bermeo. Kostaldean itsasora begira denak, ia 4 metroko olatuak altxatu dira ikuskizun ederra eskainiz. A disfrutar ahí dentro. Arreskatu gata onda eta zegoen. Eta menditontorretan agertu da elurra, Aralarko santutegia zuri-zuri eta kaleak garbitzeko 11 lan. Zerendo para todo el día. Polita dago, paisaje polita dago. Negu giro hau igarri da errepideetan, Enekurin auto bat iraulita geratu da, baina zorionez gidaria onik atera da. Datozen orduotan buelta emango du eguraldiak ere, bihar ateri eutxiko dio, baina ostiralean euripean izango gara berriro.